50, 40, 30, 20, retard, retard.
Kaixo sondika! Bostetu bat! Oso ondo! Oso ondo, bai!
mi favorito. Baltasar es mi favorito. Mira, fuera del campo. Para que no escuche.
Egialdetik izari eskorrari jarraituz egin dute bide luzea. Urratsak errazteko eta hauen erosotasuna ziurtatu ahal izateko ez ahaztu bizitatu izango dituztela. Eta eskertuko ditugula jateko eta edateko zer edo ustea. Gameloak ere ahal izango ditugu eta gogoratu. Hauek ere lan handia egiten dutela opari bizotzoak ekartzeko.